Ikus dezagun gaurkoan monomioen arteko batuketak eta kenketak nola egiten diren. Monomioak antzekoak direnean, eragiketak ebaz ditzakegu eta emaitza antzeko monomio bat izango da. Esaterako, lau AB karratu gehi 6B karratu A, batuketa horretan parte hartzen duten bi monomioak antzekoak dira, letrasko atala berdina dutelako. Hau da, hemen A bat dago eta hemen ere A bat dago. Hemen bi B ditugu biderkatzen eta hemen ere bi B ditugu biderkatzen, naizta alderantziz idatzita egon. Beraz, esan dugun moduan, emaitza antzeko monomio bat izango da. Letrasko atala berdina izango du. Eta koefizienten arteko batuketa egingo dugu. 4 gehi 6, 10. 10 AB karratu. Guazen beste adibide bat jartzera. Isa karratu, ken 4 isa karratu. Bi hauek ere antzekoak dira, bi monomioiek. Letrasko atala isa karratu dute. Beraz, emaitzak ere letrasko atal berdina izango du. Koefizienteak, kasu honetan hemen bat eta hemen minus 4. Bat ken 4 minus 3 isa karratu. Monomioak antzekoak ez direnean, eragiketa ezin da simplifikatu. Alegia, bere horretan idatzita utzi behar dugu. Esaterako, 4 isa gehi bi i egin nahi baldin badugu, monomioak ez dira antzekoak. Beraz, bere horretan utziko dugu. Ezin dugu simplifikatu. Beraz, dagoen bezala idatziko dugu. Orain zuen kontura, eragiketa hauek ebaztea posible baldin bada. Antzekoak direnean simplifikatu eta antzekoak ez direnean bere horretan utzi.